Kaixo, Ikeri pizketan, hau da nire lehenbiziko gameplaya, eta, bueno, esan behar dut, bigarrena dela, ze lehenbizikoa grabatu dut, baino audioa ez dit grabatu. Eta bigarren hontan. FIFAra jolastuko naiz, FIFA 15 eta Ultimate Team hartuko dut. Azken aldi hontan honetara jolastu nahi izan naiz gehiena, eta hau da nire taldea, pixkanaka osatzen jo naizena, eta egia zen azken aldi honetan partida gehiena galtze ditut, baino bueno, batzutan hori, bravo, tal. Egia zen leheno lau iru sistemakin jolasten nun, eta azken egun hauetan sistema honekin hain naiz jolasten, eta batzait gaizki ematerari. Orduan jarraituko dut honekin, baina egia zen ez dit gehiagik komentzitzen. Ez dakit dian nire taskaten jogadoriak ez diala ondo egokitzen igual. Adibidez, bela nahiko jokos kanpo ikustet askotan, hor erdialdean galduta. Baina, bueno, arze taldeakar, bueno, Sturridge, guztet honen aurka galduko dugula. Ez que egia esan, oantxe bertan mundu guztia dazka sekulako ekipoak. Baina, bueno, a ber, pixkat ofensiba jarriko deu, eta bazen. A ber. Zer falta nerea gaina de tarjeta. Zein du ba. James esan behar eta hain erosi detela, eta probatzea hain naiz, baina ez dakit gehiagik komentzitze egiten, oso, ez dakit, makala iritsa zait. Ez dakit, nire irudipena dan, edo, bueno. Venga, guazen. Ez que, ez dakit, sistema honekin iritsa zait, nahiz eta bi aurrelari da askaten, ez dakit, ez diala etortzen nirekin, hor bestiari pasai behar nion. Bueno, gol. Ondo. Venga. Esan errepikapenak ustea etzait asko gustatzen, ni jolastu nahi dut, eta horren gol hona alima da, askotan errepikapen bat utzi eta nahiko. Badago jende bat, hori, ikusi arrezula bere gola, angulo guztitatik, lau aldiz, eta hori, nazka ematen, ez? Venga, Rodrigo, behatu, zentra, gol! Onda! Bueno, onda sigea. Oain da tipiko deskonektatu diteula. Mateu jarraitzen gaula jolasten. Oso tipikoa da, gola sartu erdikanpotik atera, eta jodore berdinakin areaino sartu, eta gola sartzea. Oso, ez dakit, bentaja desela dakan, edo, ez dakit. Eta momentu ez zait pasa, baina askotan gertatzen zait, jugada erdian, atatzeala, ez dakit, blokeatu desela egiten zait jokoa, igual segundu bat olo kesea, eta nik uste servidorian errua dela, ez dakit zuei berdin eber gertatzen, eta zuek esatea ekasuen zuei ere berdin gertatzen zaizuela, edo, ez dut uste nire etxiko konexioa daniz, fibra optika daka, 30 megadia, eta horrek hasiera batean, oso ondo joan behar du. Eta nik uste diala servidoriak ez diala oso honak. Eta egia esan, tipo honekin momentuz oso ondo dihoa. Orain dela gutxi bota dut beste bat, eta askotan hirugarrena. Ez, orain gertatu da, deskonektatu du. Horrelako zen bat, ez? Galtzen jun, eta baina, bueno. Eta ikusten zuen errudea hori, askotan gertzen zait joko erdian, jolasten, eta geratzen da segundu bat edo dola, eta gero jarraitzeu, baina garaipenan eman die, baina diru gutxi eman dit, eta egia esan, ikusita zeon igual, ez? Hori gertatuko zala. A ber, nola askaten,
ondo daude, freskitos. A ber, beste batek jolastu nahi duen, edo zer. Eta pentsa, beste horrek talde oso nasekan, Diego Costa sekan, Sturridge, eta bueno, sorte txarra izan du edo, ez dakit pa. A ber, zer talde dakan honek. Guain. Ez eski, jendea aska, ekipazo batzuk. Ese sistema, ez? Bueno, a ber ba. Ni beti errelan eskudakin. Eta albali madet, txuri ordinez. Baina... Vale. Ai... Uf, tarjeta, bai, merezita. Eta eta horreti da, hola, hortikan porteira botatzeko. Así que hobe. A ver. Bueno, ez dakit pa, Espare bat porteira sartuko dut. Piskatu molestatzeko. Ez porteira bota du. Vale. Todavía se te la salté, o sea que... Uf. Siendo portero, ¿no? Ahí va. Bueno, sí, vale, venga. Cachis. Se choque indeten. Venga, gozen, corre. Venga, vela. Sí. Ah. Ay. Paleta itajun naiz. Ondo. Bueno, James honek, Mateu, tiroa bintzat. Onala. Lendre, beak bat edo bi sartu ditu, orain edo bai. Ondo. Bueno, ez egiten zute zuen soinu hori, baina mandoa geiztu bali maet maira, USB kablea deskonetatu ditzen zait, egia esan, dakaten mandua da Xbox One eko mandua, eta faioa daka emateunez, eta da ez duela kablea konexiona egiten, orduan mandua berantza jazta bali maet, deskonetatu ditzen zait. Eta hori da gertatu zaitena. Eta justu konektatu zait, eta gola sartu dit. Baina, bueno. Tipak ez du ematen oso ona, eta emateu irabaztia badakatela, baina ez da jakiten, Momentuz, egia esan, oso saia ez dut ikusten, baina, hori, ez dakizu inoiz. Zer? Baina berai, ondo. Jerbiño. A ver, bandati jungo gea. Marcos ondo jotzea. A ver, pareta. Bueno, eta Bela, eske hor. Ze gustatzen hor, Bela. Belak, egon behar du, eskubitan. Eta defentsa ez daka ona, orduan. Berak ez du laportuko aloia. Uff. A ver, kendo Josue. Boten gau. Vale.
Naua, oi, hainitzan gora begira eta porteroak inaten naiz. A ber, banda, eske paez, hor, falta esan norbait bandan. Oain dator bera. Ni igual da ni naizela egin zara sistemara, osea, nago oso ohituta 4-3-3 hortara eta bueno, 4-3-3 horrekin beti atatzen zaizu norbait bandatik, gora etortzen. Han, onda, goitik, ez. Epa, fuera de juego. Ai. Ona san, Oain adibidez oso ondo da ikutzen bera. Aurrenekoan, pase denak, baina gero... Oh, oh, ze kontrol. Hola, ze gola sartu duen. A ver, errepikapena. Ai, oso polita gola. A ver, goiti pasa. Tak. Oso ondo. Venga. Bat, behin ikustia nahiko. Oiek eta. Bueno. Nik uste gol bat sartu behar deula, ja. Albali mada, klaro. Behaiek esartzea, mitzat. Oso ona. Baina eske, hor, kosta zaio jart, zer? Bo. Jokoz kanpo. Eta orain, serbidareana, egia esan, honekin, ez zai gertatzen, ez da hori blokeatzen, ez ezer. Osa que, perfecto. Ba, espaldi zanen nula hain ondo jolasten, egia esan. Gaur remizko partida bai jundala gaizki. Baina beste biak, bat motxa izan da. Ja. Penalti, expulsión, roja, bueno. Penalti igual campo de izan da, ez? O kalera bai. Amarilla. Bah. Es que... Bueno, eta tiradore honik ez dakat. Bainat ez dakat, a ver. Jamesekin. Jarri du porterin. Ai, pixkat altura gehiago behar. Bueno. A ver, cornerra. Bueno, Mateu ikasta dekala. Beste erabate apratuko dugu. Egia esan buruz ez sartzen hila inoiz. Osa, ez zaizkit kornerra gustatzen, egia esan. Makal dabil bela. Ahí. Bueno, lehenbiziko tiempo bukatu da. Galtzen ez, bat bi. Baina nik uste buelta ematia badala. Venga, gozen. Eta txartela Mirandak. Begatatze, ez nik atatzete. Zer fitatu? Nire falta.